Ingeniaritza eskolan eman du botoa Iñaki Goirizelaiak errektoretzarako hautagai bakarra. Pertsona batek erabakitzen duenean parte hartzea hauteskundetan, onartu behar duela komunitateak emoten dauen emaitza, ez? Eta nik onartzen dut, erabat, eta ustot ona dala, edozein emaitza niretzat ona da. Ordu batzuk falta dira emaitzak ezagutzeko, bitartean unibertsitatea osatzen dutenak botoa ematen ari dira. 51.641 hautesle dira guztira. Estatuko administrazioarekin lotura dutenak batzuk, kontratu laborala dutenak besteak. Ikasleena da, talderik handiena. Guztiek ez dute baina pisu berbera, botoa ponderatua da, 156 irakasle doktore iraunkorrei dagokie, eta ikaslei berriz 122. Kolore ezberdinak ditu estamentu bakoitzak. Katedraduna izan, zein ikaslea izan, botoa ematera datozen guztiek paper bi dute aukeran, bata boto zuria da, bestea hautagaiak aurkeztu duen zerrendaren aldeko botoa. 59 hauteskunde mahai eratu dira Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako kanpusetan. Dagoeneko boto elektronikoa emanda dago 870 boto guztira. Nik animatu egiten dut komunitatea boto eman dezan. Arratsaldeko 6 arte dago botoa emateko epea. Orain oso lasai, ez dakit gero arratsaldean.